Eusko ikaskuntza, jakitez. Kulturarloa Euskal Herria irratian. Eusko ikaskuntzarekin batera kulturgintzaren zabalkundea eginez, hemen zuen irrati honetan. Honako ale honetan, goizuetan bada gizon bat, Patxiku Perurena. Goizuetan bada gizon bat, zenbat aldiz ez ote dugun entzun, zenbat aldiz ez kantatu. Trabukoren kanta. Goizuetan Trabuko hitz ederra eta bihotza faltso behaz hor zer ote da traidore, salatari. Defuntu baten aipamena ere egiten da. Eta gero hor aurrak azitzekoak dituen ama bat eta amaren igarra eta taka gaiztuan dagoen norbait. Baina zer gertatu zen nortzu dira hor tartean daudenak? Trabukoren kanta honen atzean zer ote dagoen ikerlanak eta lehenagotik ere egin izan dira batzu. Baina erantzun bila, Patxiku Perurena aspaldi luze honetan ibili da, eta bere ikerlanak batetik bestera eraman ditu, goizuetatik urrundu gabe zenbaitetan, baina horko parajetan da horko herrita baserrietan, eta gero Iruñeko ageritigietan, Iruñeko artxiboan eta baita beste zenbait lekutan ere. Alberdaniak duela hilabete batzuk ateratako liburua da, eta liburu hori irakurleek ezagutu ahala, bada horren interesa eta garrantzia baten gandik bestaren gana zabalduz, alaxe doa ala somatzen dugu bederen. Patxiku Perurena gauza asko argitu ditu, goizuetako kanta honi buruz, Trabukoren berso hauei buruz. Ez dena hori ere egia da, baina zenbait kontu bai, behintzat hortxe liburuan jasoak daudenak. Esate baterako, bersoen egilean horrote zen hor zalantzarik ez duela dio, Etxegarai bat, Josep Etxegarai Lesakarra, Patxiku Perurena. Bueno, bersoen egilea, claro, hor ere, misterioa badago, nik uste kasik seguru, claro, orduan ere berso paperak baziren, eta bersoak berdabiok jarri direla, Josep Etxegarai hori jarri dira, nik kasik ez nuke zalantzari jarriko, eta Iruñeko kartzelan ere bai. Batzuk esaten dute izan litekela, 15 egun egon ziren Goizuetako kartzelan, eta han jarriak egon litezkela. Baina esate baterako, berso hasten den bezala, Goizuetan badagizon bat deitzen zaio Trabuko, esan nahi dut, Goizuetaren aipamena egiten da, pixka bat urrutiagotik egingo baliz bezala, eta esate baterako beste berso bat Aita Donostia jasotakoa, zorriak eta arkakusuak arratuntxuak nagusi, nik uste dut giro hori gehiago dela Iruñeko kartzelakoa, Goizuetakoa baino, ezta? Eta orduan Goizuetako kartzelan jarritako bersoa direla, Iruñekoa kartzelan jarritako bersoa direla, zalantzarik ez dut egiten. Gero baita ere, Iruñean jarriak direla salatzen du pixka Trabukoren salaketa horrek, ez? Claro, hauek lehen bizira lapurtuak izan ziren, detenituak izan ziren, lapurreta bat egin zutelako Lesakako elizan, ezta? Lesakako elizan obratan ari ziren orduan, eta lapurreta bat egin zuten. Lapurreta horregatik Lesakako alkateak, Goizuetako alkateari parte eman zion, eta atxilotu zituzten, berdabion harrapatu zituzten lauek han ari zirela, eta Goizuetako kartzelan zeudela itxura denez Trabukok han salatu zituen, alegia, lapurreta horrez gainera diru falsoaren delitu horregatik. Eta orduan ekarri zituzten Iruñeko kartzelara. Eta dokumentuan oso ongi esplikatzen du, nola aterazien, esate baterako, eguberri egunean aterazien Goizutatik, eta urte zarra bitarte, buelta egin zuten Goizutakoa, beren zaldietan eta beretan griluekin lotuta nola ateraziren, leitzaraino iritsi ziren, leitzako ostatuan gelditu ziren, hane lurra eta eguraldi txarra egiten zuelako, handik jaben eratorri ziren, jaben dikero txakarrera, eta txakarretik antsoin aldera, eta hori zen bidea pixka bat, ezta? Eta... bertso egile, edo bentsate atxilotuak ekarritako, betire eta bersotan hor bada salaketa egiten dio, Trabuko horri, berso egileak, eta Trabuko norden ere bestea bezain klaro dago, ez?
Bai, hori bai dudarik ez dut egiten. Hori norbaitek ez dakit artikulun batean esan du ez duela oso klaro ikusten, baina Trabukorena dudarik ez dut egiten, gainera gaur bertan erakutsiko ditut hemen dokumentuak nola azaltzen den Trabuko izen hori, eta garai berberean elaman lanen ari delako dokumentu batzuk ere aurkitu ditut, eta bi zengoiti batera izatea oso harritzekoa da, ezta? Eta hori dudarik ez dut egiten, eta horren izena da Juan Fermin Aginaga Marizkurrena, atia zuen Lekunberrikoa, ama Grazia Marizkurrena Ezkurrekoa, bera Ezkurren jaioa zen, jaiotzagiririk ez dut harrapatzen, baina beste dokumentu askotan esaten du natural de Ezkurra, bezino de Ezkurra baita ere, nik uste dut bezino etzela, bezinok orduan esan nahi zuen, etxe baten jabe zela Ezkurre, baina nik uste dut ezetz, eta gero harrapatu ditut, Goizuetan nola eskondu zen, Josefa Rekarte delako batekin, lau seme alaba izan du zituen, justu seme horietako bat bataiatu zutenean, Elamako administradorea zen beste donostiar bat, Juan Bernardo Amite Sarobe, izan zuen atautxi, ezta? Eta, bueno, datu horiek denak erakusten dute Trabuko hori dela kantakoa dudarik gabe. Gero, aurkitu ez du dena non bukatu zen Trabuko hori, non hiltzen, ez dut horren amaierarik inon bukatu baita ere. Eta kanta, bersotan horra ertzen defuntu baten referentzia, ze esaten nahi da bersobilia, Trabukok hil zuela, hiltzaile izan zela, edo defuntu horrez zarbaiken lekuko, edo testigu izan zilekela, zer esaten nahi da? Bero, hori da, hori esplikatuko du pixkat memoria nola funtzionatzen den. Bero, bersorik zarrenak, berdabio jarri zituen hartan, pixka bat, nola baita esateko, estilizatu egiten ditu bersoak eta disimuluan aipatzen du hori, ez da esaten du. Ongi oroitu badi zer egin nuen elaman difuntu horrek izan du balu jarraik hilerik lesakan, orain baino lehen eomarkoen, ni orain nagoen atakan. Alegia, ez du esaten Trabuko berak egin duenik eriotza. Baina justu, gaur arte gizaldiz gizaldi iritsi den berso bakarra da, 4 puntuko berso bat, eta berso hori bai dela esplizitoa, ez da? Nolabait horrek adierazten du, berdabiok kartzelan Trabuko salatu zuenen eta berso horik atea zienen ondoren, hilketa hori ja azaldu zela, eta morborik handien horrek sortu zuela, eta memorian hori gorde dela, eta berso hauxe da. Aizak Trabuko goguan aldek, zer egin juken elaman, gizona hilda bizkarren hartu, errotapera eraman, orain bezala gizon formalak izan bazian lesakan, egon bilarra izango juken, ni orain nagoen plazan. Alegia, berso hau esplizitoa da, esaten du, berak nola intzuen eriotza, eta hori, pixka bat berdabio berak esaten dio, alegia, gu ezpagituze nolabait salatu, edo ire garaien eriotz hori egin nuenean, guk salatu izan banitu oain hemen eomarko guke, gu gauden tokian, ez da, lekuan alegia, kartzeran hori botatzen dio muturrera. Eta berso hori da justu gizaldi gaur arte gorde dena. Eta nola bat esateko kuriosoa da, eskuderotar batek kantatu ziren hiri berso hori, eta bueno, oso zabaldua da, aranaztar batzu badakite, errenteritar batzuk bai, oihartzuarrake bai, goizuetarrake bai, eta justu eskuderotar horren gizaldi atzera joten baldin bagara, eskuderotar horren aurreko bat, justu berdabioren eta Trabukoren dokumentu horretan azaltzen dena da, Joatxin eskudero delako bat, eta baserri berberean segitu dute eskuderotarrak gaur arte. Eta Borniolen asuntoarekin lotua dago baitare. Zeren agorrola izena baitzuen berso hau kantatu zidan eskuderotar batek baitare. Duela 250 bat urte gertaturiko kontuak dira hor 1740 inguru horretan. Toki jakin batzuk ageri dira, lanbide eta giro batzuk, Goizueta, Elama, Arantza, Lesaka, Berdabilo. Baina geho beste alde batetik ikerlana da eta beraz zen saioa. Baina fikziozko literatur gisa ere hainbaten hartu liteke novela beltza intriga baitago hau guztia dago hor tartean. Patziku Perurena. Bueno, nola esango nizuke, lehen pixkat hasieran aipatu duzu intriga, novela beltza, asko bezen dira batzeko hau, bire novela beltza, baina arte idatzi dukena ez da gizerda. Bueno, bai, esan nahi hori minolako toki asko dagoela uste dut Euskal Herrian. Claro, pixka bat,
orain arte alduguna egin dugu, baina pixkani komplexoa badugula uste dut, bagu beti jatorrak, onak, ez dakit zer, eta gaiztoak ez dakit Madrilaldean, edo beti kanpoan dauzkago bintzat, ez? Eta honei buruz oso gutxi idatzi da. Oraintxe bertan ona, natorrela, irratian entzuten nuen, novela historikoa edo pixka bat modan jartzen ari dela. Baina ez, gehien bat historiko hutsa, baizik, ez dakit agotei buruzkoa edo ez dakit kataroi buruzkoa eta horrelako morbosidadearekin zer ikusia duen historia modan jartzen ari dela eta asko irakurtzen dela hemen. Eta harrigarriki emaztekiak edo emakumeak gehiena irakurtzen dela gainera. Eta horrek berak erakusten du horren huts bat badagoela euskal literaturan eta pixka bat esango nukenik eta kanta honen erroan ere daude, justu apezak, esate bateko Aita Donostia, Resolutio Maria Azkue, leku hona tarrak berak, eta honen atzetik jarri nioena bera apez bat zen, Don Vicente Hernandoren agoizutako bikario izan dakoa, eta horiek bilketa lan bat ikaragarria egin zuten, baina, klaro, beren moralaren barruan, eta pixka bat puritano xamarra, ez da. Orduan, hori bildutako guztia dokumentatu, eta alderdi ilun horiek ere pixka bat, ez dakit, personaren argi itzalak azaltzen hasten baldin bagara, itzaletik asko do Euskal Herriak. Eta zuk esan duzun alderdi hori duderik ez dut egiten, honen gertakizun horiek badute, baina ez hor bakarra, bidasoa guztia, eta zu... Izango, gertaerak eta alde iluna, baina baita geografia bera ere. Geografia eta inguru guztiak, elama, kantuan, bazela elama, baina... paraje bat, zer izan liteken hori, errota bat, edo garai bateko lazar bat, edo zer dute den, goizuko ongi ikasia duzu hori, edo bazar horiek txikitatik zautuak eta nik uste xeekin ez. Bueno, artikutza da komplejo bat, orain sartzen dira justu, baina artikutza Donostiarena da, egia esaten nahi baldin baduzu, eta justu bersonen trama gertatzen den baso hori, baso horrek sortzen duen uretik bizin da Donostia, ur hori dena biltzen da Añarbe urtegi handi batean, eta ur horretatik bizi da Donostia nola bai esateko, ezta? Eta trama honetan bertan, leheno aipatu dut Donostiar bat Amite Sarroe, baina horren administradore horren jabea zenare zen Miguel Tarde Eliza apelidua zuen, bigarren apelidua Eliza zuena. Eta hori dibuistarrak elamako jabeak 100 urtetan izan ziren, frantsesak ziren horiek, lehendik garbizutar batzuk zubietarrak ziren, urte askotan izan duak, eta horiek egin ziren elamako jabe, eta hau gertatu zenean ere horiek ziren elamako jabe. Hor bada beste gertaera bat, leheno esan dugu heriotz kontu hori, ez? Hain justu berdabion bizitutako atxun batek ja, bera ere Escudero, Carlos Escudero, orain Arrenterian bizi dena, esan zidan, hildako... Trabuko horrek elaman ilomentzun tontotxo delako gizon bat. Orduan, izengotiaren pista hori eman zidan. Eta leheno esan dut, alegia, berdabio pixka bat dokumentatua da, ongelditzen da ongi, Trabukore bai, minio, Trabukok elaman hilako eriotz horreri, hor uzten ditut pixka bat hipotesi mordo bat. Baina, hipotesirik gertagarriena du izan litzekenako bat, zeren amodio kontuak ere, libro honetan asko, amodio morboso kontuak asko sartzen dira. Eta bat, nire ustea da tontotxo hori, klaro, euskaldunok generoakin problemak ditugu. Tontotxo izan zitekeno, tontotxa esatea zaila da euskeraz emakume bategatik. Orduan, justu dokumentuak erakusten dute, dibuistar horitako bat, eta gainera elamako nagusia zena, pixka bat burutik nazi xamarra edo han elaman bizi zen, eta hori berez Donostiarra ziren, eta lehen esan duzun bezala, baso apartatu hartan eta ilun hartan, bakarri bizitzea misterio txutxamarra da. Eta hil zenean, hain justu, eraman zuten elamatik lesakara. Eta justu berso batek esaten du, difuntu harrek izan du balu jarraikilerik lesakan, orain baino lehen egon barkuen, ni orain egoen atakan. Eta hor, azterketa horretan, izan zen izugarrizko problema, mehazulo bat aurkitu zuten, Trabuko aizien garai hortan, justu 1700 eta 28an. Eta justu garai horretan zegon Trabuko egin zuen, nola baita esateko, hitzarmen bat mehatzulo hori espotatzeko. Eta mehatzuloren inguruan sekulako bataliak sortu ziren, kobreare ateratzen hasi ziren, ordura bitarte kobrerik etzen lantzen elaman, eta kobrea lantzen hasi zen Tarbe delako hori,
ordura bitarte, klaro, hori dena zegoen horregaren menpe, eta Horreagako fraidek pleitu bat sartu zioten, kobrea berak esplotatzen zutela, eta elaman ez zintzela kobrea esplotatu burnia bakarri baizik. Eta sekulako zea sortu zen. Eta justu urte horretan bertan, 1738an, hila zen, leno esan dudan, dibuizter emakume hori duna Doña Manuela, dibuiz, biaren apellidoa Aristegi eta zerbait jola zelo uste dut. Eta zalantza hori dut, hori era aipatzen dut, eta beste eriotz pila batzuk, ezta? Beste bi eriotz esate baterako ez ditut, artxibo kontua da, bat aipatzen du alias Zugarramurdi delako bat, eta hiltzela elaman, hori oso bertan galditzen da, urtetsu horitan da baitare. Eta beste bat uste dut Irigoien delako bat baitare, ez Asparz delako bat. Eta horien eriotz datuetan azaltzen da elaman hil zirela. Eta Zugarramurdi horrek, alias Zugarramurdi ni pentsatzen dut, berez Zugarramurdikoa izango zen. Baina Zugarramurdiko liburuak ikusterako horri bili naiz aztertzen, baina apez batola pixka bat, ez dakit borondate eskasi xamarrekoa gertatu zait, eta hori aztertzerik ez dut izan du, ikerlearen, ez dakit, alderdi gaitzak dira. Nahi bezala, uler eta arre liteke lan hau, alegia ensaio dokumentatu gisa, baina baita novela edo elaberri moduan, badira personaia sekundarioak eta hoien artean arras interesgarri direnetako batzuk, Kilaberri esate baterako, ez da bakarra baina Xuberotarrak Kilaberri, zer egiten ote zuen Goizu eta alde horretan. Eta hontaz ari dela Perurenak mugikortasuna zenbait irakaspen ematen dizkigu. Harrigarri, nik egia esango dizut, harrigarri ez poztu egin naiz. Nik zenez lehenago banuen beti askotan aditu entzan du topiko bat ez da. Eta oaindik ere bai, eta entzungo dugu gero ere. Eske garai batean herri xuloan bizi zen bakoitza Goizutarrak Goizuetan, Leitzarrak Leitzan, ez dakit Iruñarrak Iruñen, eta herri hori etzien ateatzen da hitz egiten munduko berri, ez dakit zer. Beira, horrek erakusten du, esate baterako, Larrainen bertan, Xuberoko Larrainen bertan, Burniola sekulako udopeia izeneko eta guaindi bertan antxe daude, hor liburuan bertan aipatzen ditut, eta joaten baldin bazarete frantsesez les forges edolako deitzen diote, herreria, antxe dago, eta oraindik Larrainekoak oroitzen dira hor Burniola zarrak eta nola egon ziren, eta bat eta beste. Eta justu, Trabukoren hau aztertzen ari nintzela, Minondotarrak ere Goizutarrak oso famatuak, ferreroak izanak, edo olagizonak, nola bai esateko. Eta garai horretan, Xuberoako, Burniola horretako nagusiak Minondotarrak ziren baitare. Eta harreman, hor, Kilaberri horre berak, Xuberotar bat, elamara etortzen da, mehatzari lanen horra aritzen da, eta erleak hor jarrita zeuzken, eta 20 urte zera mazkin hor. Beste bat azpandarra, bada Gratien Etxeberria delako bat. Hori ere, berez azpandarra, Irunen bizi dela, baina berdabiro etortzen zen. Gero, esate baterako, mehatza esplotatzen duen urte askotan aritu ziren, baina justu garaitzu horretan ero, izan zen, nola baita esateko, mehatza esplotatzeko edo berrikuntza iketzen izan, eta zarrak inibili ziren, eta sekulako altxorra edo sortu zen Somorrostro aldean. Eta Somorrostrotik inguruko Burnioletara ekartzen zuten mehatza sekulako pila. Eta esate baterako kontu honetan, oso ongi esplikatzen da, Somorrostrotik barkutan ekartzen zuten Donostiko Santa Katzalina porturaino, eta hor esaten du, gabarratan, esate baterako, urumea goti, erino zuraino, oaindik esaten du, navegablea zela edo ibili zitekela. Eta hortik hartzen zuten aberetan, eta ekartzen zuten elamaraino eta inguruko Burniola guzitaraino. Esate baterako, elamako ari gara hola jaunez hitz egiten, baina holandreak badira, eta holandre bat oso famatua, Klara Zulaika delako bat azaltzen da, eta hori ere jauntxa bata, errenteriko etxerik importantena, errenteriko torreko... Nobelako personajea. Bai, exactamente, eta elamako nagusia bera da. Eta baditu amodio kontu batzuk, lehenbiziko gizona Salvador Larramendizun, Ameriketar aldeina ez dakiz hor hil zitzaion, gero badu beste bat Ameriketatik etorritako abizenare oso, edo deitura oso zea du, Treviño zea duena, eta oso gaztetan
berarekin ume bat izan zuen solteratan, gero 3-4 ume izan zituen baita ere, hementxe bertan Nafarroko inguruko uarte honetan bazegoen itxura denez olako orfanato gisako bat, edo hor utzi zuen umetako bat, gero bidean bazituen hilak baita ere, esate baterako Goizuetako jauntxoa, ordun alkatetatzena Juan Martínez de Ibero delako baten etxean egon zen, hor liburuna saltzen da baita ere, Juan Martínez zenea, etxe hori da, guk kuartela bezala ezagutu duguna, geren garaian, oain ez da, kuartelik Goizuetan baino, eta hor, frantsesak Donostia aldera eta Errente aldea sortu zianen, justu hortxe egon zen, Klada Zulaika hau, jauntxoan horri ikusten da, jauntxoan arteko relazioa, eta horri zitzaion alaba bat Rita delako bat, eta hori, paperetan esaten du, hori solteratan izan dutakoa zuela, Indian horrek edo Trebin horrek izan dutakoa zela. Bueno, horrelako gauz pila bat, eta esan nahi dut, eguneroko bizitza ez dut esango bino, gaur eguneroko bizitza bezala ulertzen duguna, lotuta zegoen nola baita esateko, la motxe esateko, somorrostrotik hasi eta horrea garaino. Osea, interrelazio bat zegoen, baino etengabekoa, ez da? Eta hori esan nahi dut kanporatera gabe, kanporateratzen baldin maga, Burnia Flandesera edo ez dakizea ateratzen zuten, orduan, nola baita esateko, puntu bat ukitzen duzu edo zein tokian, eta punturi nahi gabe relazionatuta dago mundu guztiarekin. Goizuetan bada gizon bat, Trabuko kantaren sekretuak, batzuk hemen esanak gelditu dira, beste horren beste hor liburuan topa litezkenak, eta beste zenbait ikerlan gehiagoren esperoan geldi litezke, baina bitartean hor irakurgai gozoa dago liburu horretan. Aurreratuko duguna, eta egile hau Patxiku Perurena eta bere lan hau Goizuetan bada gizon bat, mintzagai izanen duela zaldiko maldikon horko irakurle taldeak, irakurriz divertitzen gara izeneko taldeak eta urtarrilaren 14an eginen duten saio honetarako esandako autore eta lan hau hautatu baitute. Patxiku Perurenarekin jardun dugu hemen Euskal Herria irratian kulturarloan, eusko ikaskuntzarekin batera kultur zabalkunderako egiten dugun irratsaioan. Eusko ikaskuntza, jakitez.